Kaixo, erantzukizunak beldurtzen zaituen horietakoa zara? Bai, lasai, dendena ez da zure ardura. Gaur, enpresen gizarte erantzukizunaz arituko gara. Enpresak zer diren badakizu noski. Eta bestela, enpresa motei buruz egin genuen bideoa ikusi dezakezu. Oso labur esan da, gizarteari ondasunak eta zerbitzuak eskaintzen dizkioten eragile sozial eta ekonomikoak dira enpresak. Enpresen jarduerak inpaktu zuzena du kokatuta dauden lurraldeetan. Jasangarritasunaren ikuspegitik adibidez, baina ez horretan bakarrik. Herritarrongan eta gizartean ere eragina dute. Beraz, enpresen gizarte erantzukizuna azken finean hori guztia kontuan hartuta jokatzea da. Ikuspegi horren arabera, enpresa batek bere funtzionamenduan eta kudeaketan arduraren aldagaia txertatu behar du. Ahalik eta inpaktu positibo gehien eragin beharko luke, eta ahal bezain kalte gutxi. Baina, gauza bat da arduratsua izatea eta beste bat horri besterik ez begiratzea. Ahalegin horrek enpresaren bideragarritasunaren eskutik joan behar du beti. Hau da, jasangarria izan behar da ingurua eta gizartearentzat, baina baita enpresarentzat ere. Enpresa bakoitzak bere helburuak lortzeko moduko kudeaketa eredua diseinatu beharko luke, baina gizarte erantzukizuna ahaztu gabe. Horrek esan nahi du enpresa guztiek hori egiten dutela? Ez, gizarte erantzukizunak borondatezko ekimena izan behar du. Legez behartutako neurriak badira, ezingo genuke erantzukizunaz hitz egin. Legeak betetzea da besterik gabe. Ea ba, gai hau atera dugunez, erantzukizunarekin nahasten diren jokabide batzuk ere aipatu nahi ditut. Seguru entzun dituzula hitz hauek. Greenwashing, purplewashing, pinkwashing edo euskarara ekarrita, zuriketa berdea, morea edo arrosa. Hiru hauek erantzukizun ariketa bat baino gehiago marketing estrategiak dira. Gehiago saltzeko eta posizionatzeko aleginean enpresa eta marka askok banderak eta borroka simboloak erabiltzen dituzte. Edo diskurtso aurrerasale batzuekin lerratzen dira mezuen bidez. Baina askotan, enpresa horien egiteko moduek ez dute zerikusirik aldarrikatu dituzten mugimenduen aldarrikapenekin. Horrela denean, euren ardura eta aurpegia garbitzeko egiten dutela egotzioi zaie. Horregaitik erabiltzen da kutsu negatiboa duen washing edo zuriketa terminoa. Hiru aldaera azalduko ditut. Lehenengoa, pink washing edo zuriketa arrosa. LGTBIQ+ simboloak erabili edo haien borrokekin bat egitea da, komunikazio baliabidetan sartuz. Hainbat enpresek euren marka tindatzea erabakitzen dute LGTBIQ+ kolektiboaren egunean. Bigarrena, purplewashing edo zuriketa morea. Feminismoaren bizkar egindako marketing estrategiei erreferentzia egiten die. Adibide garbiena martxoaren 8ko da. Emakumeon nazioarteko egunaren inguruan publizitate eta marketing kanpaina bereziak egiten dira. Askotan, enpresetan bertan dauden funtzionamendu matxistak zalantzan jarri gabe. Eta hirugarrena, greenwashing edo garbiketa berdea. Hala esaten zaio produktu batzuk berdez janzteari ingurumena benetan errespetatu gabe. Enpresa eta organismo askok beren burua ekofriendly izendatzen dute, ontzietan zigiluak jarriz. Baina horrek ez du beti esan nahi benetan jasangarriak eta osasuntsuak direnik. Orain bai, azalduta geratu da gizarte erantzukizuna eta hiru koloretako zuriketa estrategiak. Noiz da bat eta noiz bestea, bereizteko modu argiena hau da. Komunikazio eta marketingetik kanpo enpresak hartzen dituen erabakiei begiratzea. Ekonomia hobeto ulertzeko gakoak nahi badituzu, badakizu, arpidetu. Hurren arte!